Emergerán, saldrán pronto. Son hechos, no palabras. Hechos para todas las personas. Hechos para Romo, hechos para Las Arenas, hechos para el Gorta, hechos para Andramari, para todos los barrios. Y hechos para Vizcaya, hechos para Euskadi. Y lo que vemos en hecho lo podemos ver también en toda Vizcaya, en la Diputación, en el Gobierno Vasco. Donde el PNV gobierna hay avances, hay acuerdos, hay hechos. Donde están otros solo hay jaleo y ruido. Así que, mientras algunos se dediquen a prometer la luna, nosotros a trabajar, a lo nuestro, a salir de la crisis, a crecer. Krisi ekonomikoak min handia eman digu, egia da. Zartako gogorra izan da hainbat familiarentzat, hainbat eta hainbat familiarentzat. Gure ongizatia ahaldu du, triste egon gara, goibel egon gara, baina eutzi egin diogu, eta eustea irabaztea da. Baina kontuz, ez ditugu kritikak ahazten ez. Esan zuten Eusko Jaurlaritzak, Urkullu lehendakariak, ez zuela ezer egiten gu krisitik ateatzeko. Esan zuten Eusko Alderdi Jeltzalearen gobernu honek enplegua sortzeko ez zuela ezer egiten. Lehendakariak behin eta berriz esan zuen agintaldiko lehen bi urteak gogorrak izango zirela. Eta beste bi urtetan, 2015a aurten, eta hurrengoa 2016an, ekonomiaren suspertzea hasiko zela. Ez genuen gezurrik esan, egia da. Eta apurka-apurka, lehendakariaren eta gobernuaren dedikazioa hasi da fruktuak ematen. Gaur Euskadin, duela urtebete baino 11.000 langabe gutxiago daude. Bai, 11.000 langabe gutxiago. Eta hori albiste izugarria da. Ekonomia goraberenekin ere. Zaltasun guztien gainetik. Oposizioaren babesik jaso ez dugun arren. Bide zuzenean gaudela da. Eskerrik asko lehendakari. Eskerrik asko eta animo.